Haupa zuek, Azkaiter Pelos taldean 2005ko uda hontako kontzertuen berri emateko, bideotxo azkar hau grabatzea pentsa joan. Kainak 14an, larun bat hontan egongoa Mutrikun. Xiri egunean programazioan barne jotzen. Eguardik ordu batetan, Mutrikun Azkaiter Pelosek batera egan disko aurkeztuko dago. Talde osua egongo da hor, seikote moduan, eta gonbidatzea lagun danak eta jarraitzaile danak Mutrikura. Gero urrengo astian, batera egan hegaldiak aukiko dago gelditzeko helipuerto baten gelditzuko bat Deban. Debako Harley Davidson topaketan jokou, Hondartza ondoko Alamedan, eta gero aurrera etorriko die Getaiko Katrapunan emango kontzertua, Aliritzi Erromeria taldiakin batera, atzo justo bertan lotu ginen emanaldi bat eta aurreratuko fetxak, eta komentatzea gatozela Bergarako jaixetan matxategin jotzetik eta aurretik seminarisuan baitxa batera egan diskoan lurreratzea itxetik. Orduan, gonbidatzea udan gure kontzertutatik pasatzea, seikote, boskote formatuan ibilikoa jotzen eta horre die gure datak. Egurra eta kontzertutan ikusten ga. Batera egan.